Orain erakutsiko dizuet zelan irudi baten zati bat desenfokatu edo pixelatu aldugun, bale? Horretarako PaintTools tresna erabiliko du, bale? Sartzen zarete painttools.com, aukeratzen duzu erderazko hizkuntza, bale, errazagoa topatzeko, eta hemen irudietan, bai, klik egingo dugu mas atalean, bale? Hemen behan. Mas, ematen diogu, eta, bueno, aukera desberdinen artean badago bat dela zensurar imágenes. Vale. Hemen, zensurar imagen hartuko dugu. Badago ere desenfokar imagen, baina horrek egiten duena da irudi osoa pixelatu edo desenfokatu. Gu nahi dugu bakarrik zati bat. Orduan, hemen ematen diogu zensurar imagen, eta aukera daukagu gure irudi kaptura igotzeko. Igotzen dugu, aukeratzen dugu irudia, nire kasuan hau da, eta hemen agertzen den izena desenfokatzeko egin behar dudana da hartu behar dut justo zati hori, vale? Ikaslearen izena kasu honetan, eta atal hori pixelatuko dut. Horregatik hartzen dut atal hori, aukeratzen dut hemen pixelar edo desenfokar, adibidez, hau, eta ematen diot zensurar, hemen botoi berdean. Botoi berdean emandakoan, justo ateratzen zaiz zelan geratzen den, honekin nahiko da, orduan ja gorde aldut PNG, JPG edo web formatuan, bale? Adibidez, jaitziko du JPG, bale? Eta horrek izango duzue ja eskuragarri irudia, bale? Jarriko dute irudietan, bale? Adibidez, hemen capturas de pantalla, eta orain sartuko naiz hemen, bueno, hemen behan zegoenez, bale, hemen zabaltzen dut, eta ikusiko duzue zelan geratzen den irudia. Bale, ikusten duzue desagertu dela ikaslearen izena. Eta hori da guztia.